azkenean ateratzen zaio zea txiki bat, eta bat ere azten da piztuta itzaldu. Bueno, ez da gertzen, hor ez da gertzen ez? Horrein ez, ez dakit, igual, guan dios de... Ui, ez ez da. Guan dios dugu demorarik eman, ez dakit. Oi, ez, guain ez ba. Ya está, bai, gaztela. Ya está. Hide bateri, eh? Kargatuta jarri, eh? Baila. Eta... baina... grabatzeko, ez ikusteko ea bateri karak faiatzen dira, edo zen? Eta ire geran ez hitz edaran ezer gertatu, momentu zondo doa. Moitu zan bizkatzune, askotan hor gastatzen da bateri gehiagota, ber? Ya está, sí, da. Ya está. Nik uste dut aurrea atatzea egiten dudan, ea? Ez que hor gastatzen da gehiago. Jori, baina gero dut da. Bai, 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 hone behar. Dera markatzen. Dera grabatzen eta zatika, laborteka, bai. Hor duz egingo. Horrena edo kamara dena. Zer, bateria kargatuta baterik ino, bezan? Guain nahi da. Bai, bai, normala. Eta itzantzen, ebai hon zuneria,